Gerra hostien, gerra horretik egiten izan, berretxun aurrezkue, da gero Franco haintien, notau zanien, etzan egiten. Da ez hausten hor, hori barrido zibiltzakela egiten baten bat. Juniu esan gainera. Hortxe beheko solo baten gebizen, garixe ebaitxe egon solo guztixe. Da, hoixe aitzai esan inotan hortxe. Da, koino, hori erraz moldeukok zausten aitzek. Azauek lotzen berak eldu zen, da, nibi aldo nindun. Ondar, Julien Barberu esatotzen zan, eta molinterue, bizikletan unitzen araxe. Esan otan zelan, beharretxun aurrezko egitzala, gerra aurretik egite zala, eta gero ez zala egiten aurrezko egita. Pasiliun, ipin nindun berak, eta txistue jote ban, da, berak egioz ezan, zelan itxesan da dute hori, gero zausten neuke zango gotzat, hori aurrezko erakusten dibiltzen dana beste bakana, astilerune biharra itxe ban orduan, arek erakutzik. Hiru aldiz edo, lau aldiz edo, asti bajoien amaituaz, da orduan txezan San Pedro bat ozen, da ahetxaz enitxun ekitxaldi batzuk, eta gero berretxun batu ginen horre aintamentu bien, mile beratziren de berrotamarrien. Da, handunei torreko morroi edo, egiten dantzari oso hona zen. Da, neu izan zen, inegi aurrezko euk eta ez, nik atzezko ingot. Hola nien duen, ospakizun hori. Da, kuadrak ditzela, eskudantzan, alkarri emon da, bueltan da, zerien, gente pildu urte genduen. Han gara jaretan nindutzeko zan 71-72-en. Orduan batzi ginen, geure zerak eukutxe gendun. Zela gazte batzuk, nahi benak, errexen sozer eratzie, sozer reitxie, herrireko gauzak. Zeo zer egin bizala, hainbeste gazterixai, mentzet, oportunidade bat emoteko. Da, sobretodo, kultura alderditxik. Hamala urtegaz, hasi ginen berretxun alkartzen, kuadrle handi bat. Da kuadrle horrek antolatzen ebazan urteroko jaixek. Orduan ezan hauten udaletxin ezan hauten diruri jaixetarako, beste montaje bat izaten zen. Da antolatzen gendu zen herriko jaixek. Bai San Pedrok eta bai San Gregorixuek, da autofinantziak izaten ziren gainera. Taberni montetan zen, diru bat arateko, eta erromerixan bek kobro bitxe zen. Eta orduan akordaten az, Jose Luis, Bastarretxea, antzalei, eta beran arrebak, aurretik dantzan ikasitxe ondarrun eta, antxe berbaitxe gendun, uxe, dantza talde bat berritxun behinen bilitzakela. Dantzan hasi behar gendule, da Ion Gorriko, Ion Espila. Zelina Kasparraneko eta Mari Glori gaur egun aintzan Gorostola. Nire arrebak, eta hasi ginen, neu besta izelan, asma eusan, baina monta eusan, baina hasi ginen martxan. Batu ginu esan, dantzan bagain kisenok, eta horretan hasi ginen, lehenengoteik guk genkisenok dantzanein, neskak, isize taldiek gau ginen, ja bagenkisenak ez, eta gure bitxartez, honek lauro ikesi eben, Jose Luis eba ekisen, da gero Jose Luiseaz bebai mutilek asko faltazin, eta mutilek antolatu zin, ikesi ben dantzan eta bat. Da holantxen ikasi ginen. Holan sortu zen orduango Saratz. Izena nahi jakon dantzataldiai, eta horri ginen zahatzagaz. Joseba Altxuri, akordo jakon Saratz, udabarrezin lehen goloratzen dan arboli edala, landari edala, eta Zarat izena jarri gontzan. Keston pila bat izan ginen, untxen esenak esan, zema batu ginen, baina nausisek, erdikuk, umik, keston taldi batu ginen. Taldi, junzan, haunditzen, arduri hartu ben honek laurok, eta baia dantzak ikesi gendu zen, taldie nausten junzen, gero erakusle geixaua begon ziren, eta bar. Zaratzak entzesite ban, herriko Eleixako saloien, albuen dauen salo horretan. Eta saloiek garaiaretan bizitzasun asko hartu ban, oso ondo pasete genduen, dantzi zetezan
herriko neskamutilok elkartzeko, jolasteko. Umekin jolasin eta gote ginen, pizkat haurek harremantzeko eta bebai, leko batoki dizen umik dana batu eta jolasteko alkarreaz. Momentu zoragartzek pasau gendu zen. Ondo pasate gendun, gero, 15-16 urtekin, dantzan ametxute gero, barixekun eta zapatuten eta, beti geunken eskuzik, zerbezatxu bat edo zoz, ez da izan batek gendun be. Baina, gaba luzetu itxe gendun. Entzaizetek ginen saloien, eta nik mutil irakusten ditzen, da nire arrebak eta neskei, da dantzari dantzi itxe gendun batez be, dantzari dantzia. Eguneko ekitaldixe, zintxadantzi ondo itxemaen dunde, ondo lotute, ondo soltau, petzeten duen, ja printzipal hori izetezan, zintxadantziana. Gero, San Petril dantziaz bazko akortena, txikisek eta holan atateko aukeri mote balako, eta oso plazan, oso goxo gatzen zan, ezta? Ordu netzan, eurreskurik eta solterik eta gitxio egiten zan. Amak txien be, pelmadie. Da, pusu honan da, eta bestia, eta ibiltzen alegintzen gure amak guri irakusten soltien fandango eta triketitzea. Igual gure amak aukeban gogu, guk hori ikesteko, dantzan etxen ikesteko, arek erunginu zen dantzan ikesta. Otxan dixon, eitzen zala barbero dantzi, eta junginen Jose Luis eta neu ikesta, hauren jantzisek, blusa bateaz eta eitzen zan, eta zan antzerki bat modure plazaratu eitzen zan antzerki bat, antzerki barregarrixe, dantza bat izan pausuk eta ibiltze zin, baina geixen bat barregarrixe zan. Hori ikesitxe gero plazaratu gendunin, enazak ordetan lehenengo non. Nik ustot berritxuko jaixetan nengo gendule, Osan Gerrego zuten, Osan Pedruten, keston zera izan zan, nobedade bat eta jentik aparte txalotu betiko gaure kulturi, folklori, dantzi, olako dantza bat barreitxeko eta, zera izan zan, oso alaixe, horretan antzalegitarrak aberastu itxemen, beti urtero zeo zer pauson bat edo dantza baten bat geixeua sartzen genuen barure. Bertxuko taldiek, urte batzuk egin gentzen markinen neuen beste zerutxu ja dantza talde potenti esan, eta jenti behar zen mutili faltaziela eta arabe juten nintzen. Da han dantza gehiago ikesi gendun, eta agroamen erakutzi torri biltxe ginen. Eta geutzeko horre gauzok ere txoskuen reforzeu itxeban geure inderra aurra segitzeko merezi bala, ez da? Merezi ban geure inderrak frutu hoxezan. Jentik ikasi, jentik herriko, jentik geixenak, nik neguztu, etxe guztizetatik baten bat egongo zala parte hartzen bana salaz dantatzaldin, eta herriteko oso importante izan zaratz. Akordaten az, zelan dantzan eta bitxe gendu, mina batzarretan bebai preparetan eta impulsetako honedanok aurrera bisaltzeko ordu asko itxe gendun. Orduan balazte hasi zin, gurasukin, neskaku bino nausixauakin, erropak eta egin zelan egin, nik ez dakiz zelan da nundik atate ben modeluk eta gauzak patoiek, baina oso movimiento bat egin zenan. Gure lehenengo erropak izan zin, normalak, erropa normalak, eta horrek herrixen josi izen zin. Saloien egin zen, emakumienak egin zen gudanak. 73-74 urtien gitxi gora bera. Guri prakazu bizi jantzi eta kitxo. Mutilen gerrikuek akortena olako telazati gorri batzukin eta egin zile, eta gero nahi zen zan urti pasau behin zin, eta dantzataldi sendotu behin zan, eta jenti asko genken, eta orduan pentsatu zan, sortzirentzako jantzi dotori hauek edo itxi, beste erabatekoak ez. Eta egin zin, kirruzko alkondara zurixek, gona fieltrosko gona gorrixek behien barrenetan bordauek ipinitxe. Eta erosi gendu zen, tela honak, eta horretarako herriko jostun guztisek hartu eben parte. Genara Antoneneku, Miren Galdos eta Mari Musolok josi zitu esan erropak,
Gero bordetako sasoi etorri zanin, Korpinu bordetako, Markineko Karmelitak izku esan lau txaleko bordau, beste txaleko bi Jone Anastasionekuk, eta beste bi Marina Agustonekuk. Aurkezpena itxeko sasoie, jentik ikusteko gure arropak, ingendun aurkezpena 76ko abenduan 8 kontzesinoko Amaberkinan egunin, horretxek erakustearen herrixai, zelako erropak egin gendu zen, eta gero bebai pentsau gendun eitxiek gizonezkoen erropak, baina gizonezkoen taldik ez zeban urten, eta orduan ez gendu zenin. Hasiera baten, arkuk, espatak, Markinen enkarreko gendu zen, Markinen duralde zen orduko goarniko nerue, ari enkarreko gendu zen txilinek eta zerak, preparetako, ari preparetu zen, zaizarren tailarren ingendu zen zerak, txapasko espatak. ez dakit dauket hortxe, negurrisek eta zelakuk izen, zelako espati izen, baina azkenin egin zen. Edo ez da izan tornon ingendu zen bintzete makileak, lehenengo guzteizek guzteot, zahatza zen guzteizek ingendule, baina gero erosi gendu zen, guztei desentiepe. Tarek forra gendu zen, zintxa gorrixaz eta zurixaz, baina inkau indeko horrekin. Arkuk eta preparetako ingendu zen lehenengoko tandan, ingendu zen harin urtetera gino izan da bigendu zelako, bebai saloien, eta gero ja ederrauek ingendu zen, gaur egunin bebadaz, ondino gordeta, horretxeke arko zintxak. Eta erropa on guzti horrek, 35 urtin egondi gordeta gauretxin, eta gaur egunin zaratz dantzatalik daukasan dinik. Eta, holantxenik osatu zen, jente guztik parte hartute. Esan izen, batek edo birek, esan hauen bi hau eta ez jente askore parte hartu gendun. Santagedako diru beti izen da sozer-ekintzan baterako, kultura-ekintzan baterako, eta saso baten. Kodarien enteten gendun, kodarien handuzi gainera, zerriz bazerri, herri guzti pasetan gendun, koplari eta guzti, batzen zan dirue, izaten zan zaratzerako. Zaratz dantzatal auzoelkarti epe bai emoskun diru, prestaulez lehenengun gainera, erosta jonginen ize, diru asko pagauen duen zen lehenengo tela onak erosta jonginen erropa onak eitzeko. Momentu eta jauzen ikesi gendun eta plazaratu nahi gendun. Zaso aretan plazape mordue itzen gendu zen, asko. Oportunidad izen zen, Berritxuko auzuetan. Azti, badakit bentzeten gendune, Madalenan, Andra Marixen, ezinik esan zein lehenengo izango zen, baina egun onduzek izan zein. Andra Marixeku entxe zelaitzen egin gendun, gaur egungo kideko sarrera inguruen egun zelaitxuen egin gendun dantzan. Nire utzeko izan zen, hainbeste egun ibilitxe gero, pentsau inkluso ez deule balixo behingo, baina, lortu gendun eta, oso zera izan zen. Oso ona. Eta gero, holan, bertxuko eusue guztik, bai, milioit, Madalena eta beko kalien, da, dani itxen gendun. Asterriken eta, ausoko leko guztixetan, baina urte baten eta pentsetot 75ko San Pedro egunin, Berritxuko jaize zin, baina boikota ingendun. Jaizek eta organizate gendun, Sangrego Dixuk, idea bat ditxeko, ordu zema jente Sangrego Dixutan egote zen, erreumedixan zarratu eitzen zen, eta 2000 zarrera eta saltze gendun. Osea, jente asko mobitze gendun. Organizazioa bai, tabernite montagete gendun, kartel politxak etxe gendun jaizetako, eta San Pedrutan behin, ez tozkoen laga gauk negendu modu reitzen, edo imponio izkuen ondarrutik zeien bizen, eta boikota izan. Boikota deitzu gendun, praktikamente herri guztisek parte hartu zeban. Eta junginen totorika dantzan eitza Munitxibarko auzuera. Kriston egune pasa gendun, gabaz etorri ginen, nahi gendun jakin, orduan zeuen mobilik, da nahi gendun jakinia ze ambiente egon zan berritxun, eta nahi gendun, jaixei, boikota hundu zeitzi, ez da? Eta lortu zen hori bai. Txistularik ez gendun, garbinek ikasi eban joten, garbine bereikuak, panadarixakuek, ikasi eban
joten, eta are jote duzkun, azken aldire are joten eban txistue, baina horretik ondartrak ekarten gendu zen. Ondarrako txetulaixik etorten ziren, da, txorixo eta egaina eta beste... Maria Jesus etorten zan, da beste bateaz, baina ez dut gogoratzen beran izena, gero Imanol Epe asko, Imanol Markinarrak, abizena berana ez dut gogoratzen. Baitxa Jorge Motrikuar bat. Gero Goilibarreko Barro eta Beina, Aitzipe bai eta Semiepe bai, etorten zin jotera. Eta Garbine Panadisako zer esanik ez, geru hau ez. Da, bueno, egiz esan, txistut eta tambolinegaz be, solfeu Mari Carmen Panadisakuk erakutzi zehozkune udan batzuetan, eta Markineko kolegitxunik ezitzeko kainu berazko txistuekin, geupe joten izen gendun gero, herriko jaixena zieratan eta horan, mimi sol, mimi letri ipinitxez, pentagramak irakurtzen ez gendun ikasi, baina, bueno, holako gauza bai. Txistula izak, entzaizeta etorten ziren be, entzaixuek beste dimensio bat hartzen dugu txistula izakaz. Azken aldire, kaseta betor ziren, da kasetakin entzaizeten ginen, baina beste lan kantuen, kantaute entzaizeten ginen. Hasi nintzen Lekeitzoko etorkizuna dantza taldean 7 urteaz. 20 urte egin ditxun, Lekeitzoko etorkizuna dantza taldean, eta geure sasokuk eta baitzen gendun emakumeen aurrezku, eta plazari plaza eta ibeltzen ginen beti dantzan. Emakumeen aurrezku 2 aldiz egin ebanik, eta izen zan, lehengo aldiz 14 urte neukazanin, eta besti 25 urte neukazanin. Gero eskondu initzen, Imanol Mugartegi Aranbarriaz. Eta, hementxe, kuadrian da ibiltzen ginen, eta beti neukan gauzi berritxun ez eguala dantze taldeik. Lena egon zala, baina ni etorritxa gero ez neban ikusten hori. Eta pentsaun eban hain guztate jaten asko neuri dantzan eitxiz ezan eman, zeitxik ez dantzan erakutzi berritxuko umiai. Eta, holan hasi ginen, 2009 zen, 17 neska mutil, eta neu, eta untxe arte, baina badi 10 urte, zara dantza taldiaz gauzena. Erropak eta material guztize, ni neukan ezer. Nahi neban antolatu zo zer, eta ez neukan ezer. Eta orduan Imanolek esazten, Jose Luis Altzalik eta Lurdesek seguro eukiko da bena ganbaran edo nun gordeta. Eta holan txek izen zen. Ipingin itzen kontaktu neurekin, eta eurek errestasun guztizek emostien, material guzti, erropak danak ez, zeba batzu zitze jandate huasan, gordeta eukitzain beste denporan, baina, bai arkuk, zintadantzako makili, txilinek, makillak, pilo gauza. Zaraz dantza taldi ez da hauen bakarrik Berritxuko plazan egon gabe bai Madalenan, Milloin be bai. Askotan ez ga egon, zeba normalin umi, udako denpori xeten da. Da, umik normalin oporretan juten didanak eta ezin batu. Baina, eitzen da benaz Berritxun be, posik joten gara. Amasei, 17 umeaz hasi ginen, hoi momentun 35 ume dagoz, baina 45 be egon dira. Eta espero dugu gehia segitzen badu.
entzaizuk eta itxen dugu zentral gainean. Zentral gaineko gelan, eta egiz esan, eskertuko neban egunen baten, lokaltxu bat edo, ze, klaro, dano batzen garinean ezin izeten dugu entzaiz hau, da juten gara frontora. Han leku ederra daukaulez, antxintza izeten dugu frontoien.